Ura, Eusko Jaurlaritza. Ura da, gu gara. Eskalatzaile hori! Andoni, non sartu zara gizona? Banoa, banoa! Hau, Andoni. Aburko, gauza interesgarriak ikusten ari nintzen. Bai, gauza interesgarriak dio, kortezubin gaude, Omako basoan, bolun zulon, hemen inguruko iturburuetatik sortzen den ura, justu zulo honetan bertan desagertzen da. Bai, hor barruan eskalatzeko aukera paregabeak egongo dira. Goitik bera blaituta, baina beno. Hori bai, ze lurrazpiko ur mordoska dago, eh? Pentsa zeinen ongi moldatuko diren espeleologia egiten dutenak. Eremu karstikoa da hau, horren bestez aproposa da ura halako zuloetan desagertzeko eta gero iturburuetan agertzeko. Bai, mendi buelta bat emoteko tokia primerakoa da. Bai, inolako zalantzari gabe, baina galdera bat handori. Benetan ausartuko altzara, hobi horretan sartu eta arkaitzetan dauden edozein zulotan eskalatzera. Kontu handiz eta konpainia honean, arazorik ez. Eusko Jaurlaritza, Euskadi, auzolana.